Aurten zure horrenuk aldea izango txapa bikozula, ezta? Bai, beldur pixka da, baina goguakin hartuko den erronka bat izango da. Azkenean, nahiz eta niretako euskaraldia 365 egunak izan, ez da, eguna boia dia asko zorrotzagoa, kostaiz lehen esan. Baina, bai, gogua, baina aldi berian bildur pixka den mutu, ezta. Eta girua, bera-berako girua, euskaldun ahal esango zinen? Ba, ez asko, zoritxarrez ez asko. Azkenean, kanpotar asko ditugu, erdaldun asko, eta azkenean babeinekin beti erderara jotze dugu. Brasildar bi dauzkau, Argentinako beste bi, nahiz da, esan behar da batzutan saiatze gehala euskarara jotzen, ba, eskubialdian euskaldun bat badet eta eskerrarrian erdaldun bat, ba, araka euskaraz eta unaka erderaz. Batzutan buruak pixkat pumit dugu, baina bueno, bintzat saiatze geha, hortan. Izan zen kriston bajoia. Osea, zehartuta dana erderaz, irakasle erderaz, eta hori de modeluan de ereduan itxotela. Baina izan zen, osea, osnartzeko momentu bat. Eta gaur justo belduga Euskara Batzordekoak, eta da lanketa bat eruango duena aurrera aurtengo kursu honetan. Orduan zu zaude baita ere hor euskara bultzatzen. Saltza denetan, hau. Nire txia dana erdalduna da. Nire bi gurasoa kanpotarra dia, Asturiasekoa dia, eta azkenean etxean erderaz. Anai bat dakat gaztegua, eta nahiz eta beak euskerare perfecto jakin, beak dana euskera zikasi izan duen, azkenean etxeko joera erdera da, eta inkluso berekin erdera da jotzen dut. Eta ber, saiatuko gai igual euskara aldi honetan, aber bitu, hori lantzia dakaun, eta zuk etxian eta ze... Naitan aldeko aitona monak, aitona Asturiaseko esan. Habitu. Eta horrekin bai, erderaz inbiar esatenean, baina gero bestan hori euskeraz, bai ama ikusketan ekin. Eta lagunekin behori kuadrillako hizkuntza beti euskera. Osta, gazte ginen abezela pasatzen denbora pila bat, bai Instagram, Twitter, TikTok... Guain ez da. Bida. Eta pixkanaka ikuste ez, basela da bizten, bain bat talde eta hori aldatu nahian, euskaraz sartu nahian, zare sozialetan, baina eskeuneko ondi bat da nagazteleraz, eta asko jota, baina inglese ez igual momentu puntualen baten, baina hori bai aldatu biharreko soziala uste. Institutuan hor putzak azabitzen batzera, igual zare sozialetan batzorde bat sortu, eta horre pixkat bultzatu, ze gila da, azkenan dana, inkluso ni baitare, partio bat, eta gero argazkat jotze duenean, edo baitare askotan dana erderaz da. Eta ba, igual, zuek zatu esteatzetik bultzaka, haber egunen batean dana euskeraz ikusteon, zaila izango baina, bueno, zailatuko geha, haber.